Eunon, beste egun batez, nire kanaleko jarraitzailea izaten guztiri. Gaur kontan beste abenturatxo ditia etorri naiz ba, eta beste egun batez, bai, hemen Lizarragako tuneleko ontaxi etorri naiz ba. Gaur kontan estrenon, aurreko asten obratan naizien, eta badirudi hemen parkineo berritu induela. Ikusten duzu, pintau berri, plazak eta jarri ditu autobusentzako, eta bueno, Mateo txukundu induela hau dana, bueno, kuriosoa. Vale. Bueno, gaurko plana zein da? Gaurko plana da, hemen dixe, tontorrik tontor, hemen digora igo, ertzeatea, eta gainez gain, olaztiko portu gainaino jutea gainez gain. 15 kilometro die, eta hoxeitiko gogoa daugepa. Vale? Beti esan da esan nahi naiz, eta bueno, hor hoitiko ideakin. Vale? Goiz guztorri naiz, eta euskik behotu ingo dio. Bazazu ez estampa politia. Zumeikin badezu antxezaldi hartzen, poli-poli gatzen. Vale? Orduan, beste benindan haunen ezkeoz, hemen dixe, sartuko naiz, eta hemengo arrobi honen bukaera arte jun, eta gainez gaina bitiko naiz aurra, bale? Tira, guazen. Bueno, ba, hortxe, kotxe hortxe utzi deu, pistan sartu orduko gora. Eta hemen arrobio bukotakon, ertzea joko gara. Kotxea. Guazen. Hemen aritu da 500 metroa. Arkupeko leze. Espetxua. Arkupeko leze, gogora. Arkupeko lezea, ez da postupeko lezea. Arkupeko lehizea, hemen jarrikutio lehizek. Arkupen daun lehizea. Gogoro, postupeko lezea, han aurreago dago. Nino markauko du ikilogen da aurrea jarrikutu dago. Zipoliti animalik. Hau, animalidarene molesta hau, baztarre hau, takitxo. Hala, aldamenetik pasau, paken utzi. Eta bentsa poste berdea eta txuki damak iunontan. Gogoran da. Hemen digesten dala, bekolez. Hemen dixe jetxi pixkat, arkaitzorren azpin dau. Arkaitzorren kustu azpin dau. Pixkat ez separe bat egin dago, zeharrea jun da hortxe da. Hortuteko lezeko hortxe da. Nik bikilogen hemen txajarrikoet, markauta sarrera nintzen. Beida, zeleku, Euski atatzen, oindala marbenitu ordu lortu magatea da. Mira, ganado el lasai. Entzor lasaitasun hemen. Juan behorra galdeaten eta behiei guztan. Arletzean. Torbeko pista. Normalen jende gortixi egiten dik, Zue gortik lasai askin dik ez,
ez da egiten zuten da norko dunbak edo hemen falek dunbagu behaldiko hotxa eta baita ere hor ez egune batu dauki sortu eta baina da urte batzuk eta zapok hori gela ez da gizardien krik ba tope egin bueno, hementxe Ollideko gaine hone inguru honi dana izena jartzen nion tontorra hau da Ollide vale, honi eko parke horretan holaxe zerentzio, Ollide ni ba, bueno, xe desbio barren hau gehien batango parte ez dut gaur utzi dut hau da hala, baina hau zoragarri da jakintzen zuen, aizetxu da hemen amildegi eraun ez da, aizek presio hartzen da, hortxe justu pasatzeko eta justu gaina hau aizetxu da baina, bueno, bestela leku zoragarri zoragarri hala bueno, ba hemen txe lehen hor esplikautan hau bideo baten, baina hemen zutika hau ikusten den hilara hau, harri hilara hau falla baten austura edo da, vale? Hemen zutika altxauta bezala ikusten hemen harrik, vale? Muga, vale? Handia, hoi dana, eta hau dana urbasa, vale? Lehen hor esplikotan hau, wikilogen jarriko dizuet, abida hor gainea panel bat ozarbe jarrita daukie. Seguro hortxe informazio puntu bat jarriko duela esplikatuz, nola ikusten den garbi muga harrien un separazan bata bestean diko, falla plaka bat. Bueno, egizan ez da justu hau, vale? Iruki bat bezala ito, hemen dago erpin bat, eta beste erpine dauke iruki honek arrangarteko pasabide edo pitzadura hortan, vale? Ez da justu linea zuzen batzetik, baizik eta iruki bat, vale? Eta erpin bat izango ditzek hau, eta beste arrangartekoa. Guantxe arrangartea beste 1 metro. Eta hementxe aurreko handik 150 metroa edo arrangarteko portu gaino edo lepoa dau, aldi beren pitzadura da, hau da irukin, esan dizuten muga horren irukin bigarren erpina, vale? Handago bat eta hemen dago bestea, vale? Plakak bata besteekiko hausin zien da hoxe sortu zuen. Vale, bueno, hala eta guztiz, guk hau utzi eta San Adrian aldea junbardu. Bazen. Gogorau gainez gain San Adriango elizaino bilonekin markauta daula bitxurra, bale? Hauxe jarraitu. Hortxe, zeleku, Tira, bazen bitxurra seituz. Ze espektakuloa. Hau da, zoragarri. Beira gainek ze politik ikusten nien. Ikusgarria dago. Eko ikusgarria da. Ikusgarria. Zetz. Zeune. Eta bain behorrak ez ditu asko molestako, aldamenetik pasauko beha. Molestau, Mateo pasillo utzi jarela. Horrea juteko. Zelekuk,
Hauxe da errentxa. Hauxe da. Eta gugin behar da, hau zahun. Horrek ungo gara, pasau, eta aruntzak egin. Arrangarte, hauxe da arrangarte. Hemen panel informatiboak jarri ditue, baina handi ez du informazioa jarri. Esan dezan, oinarri ingatu dela, oinarri jarri du da. Eta beida. Mentxeia ez dago baizik. Beida, eta antxe baiza gaine, oain hau zahungo ego. Baina mentxea hongaitze zen minutu ardi bat. Lizarraga, Unanu eta Torrao. Ez diazu esango hau baino pista hobek gutxi hongo dila. Baina bizta hobek gutxi egon di mundu, noi garbi hogi. Tira, oain gu, tapa, Artzabal aldea, maiatza jartzen duen lekue, Baiza, tandik, Santa Marina. San Adriangoa, Marceliza, Putxerri, Alarko gainek, Pardarri ganbok eta Intzako dorrean dao, Txaigorri, Irumugata, Intxuspu, Balankaleku, Baiza gaine, Artzabal, maiatza jartzen duena. Venga, ipitapa. Txarriko batekin untaunok, elkartunak, untzilak inda. Beage berdin izantzik. Zenba leku, askoz leku hobe egon aldituk, bizta hobe egin, hau baino. Egon goituk, hoxe baietza, osea, noski behet, baino. Askotan urrutia juten gaiztek, eta kotxea aparkatu utzi daten lekurik, ordu betea. Jesus. Ordu betea neok. Ze biztak. Bueno, en fin, enrolla bete neok eta. Vale, oain Artzabalea hongo eztek. Vale, ega. Eta hementxe handi gatozela Lizarra ordu da. Lizarra jetxiko zaten. Aurrea.
Ba, hemen arazotxo bat ego hemen diorra, zati gorautz ezte azkeneko aldiztortzen ditzenen, esan izuen, jo ba, alambresiek enuta zeok. Horren zate. Ba, oin, berri jarri. Alambresi, berri. Eta, hemen maiatzea etortzekena jendea etxarritio, hemen dipasatzen nek. Bueno, a ver. Tartea bazeok. Justu hemen ez daurre xabarek. Pixka daurre hemen. A ver. Hemen txeguen. Hemen txedek. Ah, vale. Vale. Utzi die bai, pasabide bat. Hemen lehen hau, hona etortzen gehan neoketa, pasatzen ginen justu hemen dixe. Bidea indazoia. Hortxe zeok bidea. Eta peko alambreo hausita. Guantxe indie, ba, bueno, ikustazu. Tapa pasatzeko. Así que, arazoipe, vale? Tak, eskilarea igaro. Vale. Hala, antxe zeok maiata. Gogora hornekin, lezta hundia junda garela, eta arrazela lehizeare ikusi deula. Bisonte Europa razauta. Hortxe ere, posten monutu. Posten zeidean hortxe. Atzeko tontorra baino lehen dago. Maiata jartzen dan lekua. Toponimoa Artzabal. Hemen txere besta pasabidea jarri du. Ditzan kablek eta estropeatu. Mesedez, kablek eta alambresi, Otauki lasaiku hemen. Eok zukenea lasaiku. Lasai. Ira, hemen iristen egala Artzabalea. Mugarri. Hoi, Lizarragako lurrak. Hemen gehoarra. Hemen digauta. Betu zazue. Txarri bat iztela. Artzabale, tio. Gueta bat. Hemen txie. Maiatza. Artzabal, toponimoa. Mira, baiza edo maiza gainean ihok, eta etxarriar batekin elkartu nauk, hortxe oan jabazi jok. Eta, jode, baiza gaineko tontorraren buzoian behitu dola, eta hor Instagramen bazeok motikoan naparra, Mikel Rekalde edo. Naparrago 522 mendi tontor heitien nahi dela. Eta heitien dik, igo tontor batea eta buzoian zerbait utzi. Edo mermelada bat, edo utzi diola. Eta eskribeme por Instagramo jartzen dik edo. Kasualidadea, hemen txibilidek sobrare Mikel Rekalde hau edo. Baina, bueno, hala. Tipitapa, hau Bernoako galtzarako jerrea dek, iru. Hau egin dauk ezuenekin, ni jerre Bernoa egin dazeuket. Vale. Venga, baizako tontorrea. Hementxe,
Baiza gaine. Hauxe. Baiza edo maiza. Baiza. Haitxas gain. Berriko mundu izalek. Dana igual, jo fotokopiar hain da, ere lamatek. Oio bizta. Zigat ondo atxikoan aize asko zeot. Tira, bamentxe, bai zeutziko diau, eta ja alde hontaka pasatuko ez. Vale? Eta antxe ikusten dek Bakaikuko maiatza. Vale? Bakaikuko maiatza. Hemen 3 herri zeudek, nik daki alabintzet, maiatza mendin jartzen duenak. Etxarride bat, ni hor biltzen neok. Bestea Bakaikudek, sekula ez nago gehuen hortan, zian nola egiten den. Norbaia olima duzu estekama bideo bat maiatza arbizuko nola jartzen duen. O arbizu bez Bakaikuko nola jartzen duen, pasatu zen. Eta besteak Ziordi. Ziordikoa ikusi nian, oain dela pare bat urte, 3 mendizerrak egin nian. Eta goiti berakon fijatu nintzen, tontor baten jarreta zuela. Orduan, hoxe, 3 hiek. Eta gero bat emat batzio, plazan no jartzen duena, Iturmen usteak, plazan jartzen duela. Urtien nien, eneok ziur, zaiten duen. Hala. Eta gero hau dana. Atango gainek, atango mugako gainek ditukorik. Txaigorri. Zelata Muño, Irumugata, Intxuspu, hemen tarteko Behitzeta eta Argoni zitugoik, Bernogo lepoa, Intxuspu, eta anatzen gatzetuk, Jesus. Aretza, eta Aitxu. Vale. Tontorrauen atzetik, Sastarri eskubita, eta go Gatako belartarri, nola Sastarrien ezkerreko. Joder, zetxarren naizen. Bueno, hoxe. Eta gero Aileko zeogantxe, Aileko pare-paren, Kutxerri hor, eta go Alarko mendiko hasiko, Intzako dorrean. Eta hor egizan, nagoen dizan, Gambon da pardarri da horik uarra inez dizio, ez dut, lotxa pixket maentzia, baina. Zegozo bai. Dana, eta beida hementxe, Mugea, Bakaikuko lurrek, eta Etxarriko lurrek, vale? Eta hemen Mugea, Urbasa, toi herri lurrek, vale? Etxarriko herri lurrek, eta Bakaikuko herri lurrek, vale? Ega, tipi tapa, maiatza horta inguratuko eztek. Eta hementxe, Bakaikuko maiatza. Bakaikuko maiatza. Vale. Hemen ikusi zezue, nola Etxarrin zulo baten sartzen dan zuaitze. Hemen kablegin batut jartzen da. Ustezue? Bientoko esaten zaiona, ardazkitze da, baina eitzeko posturan da bientoko esaten zaio. Karlaik, hemen, berdin egin. Eta kuriosoa da, egiten duena da, pago arbolat jartzen du,
Baina puntan, pinu puntea lotzen jore, gehi ikusteko. Kuriosoa da. Segundu bat. Inguruen naiz, hementxe ikusten duzu, jende, bueno. Ai. Hala. Txikula guanean. Ikusten zuen. Beste urtutako egurra hemen uzten dira. Ja, bi maiatza ikusi zetu hau hor. Hirugarren iztia ikusiko oso urruti jatzek. Hala. Mentxe. Uste zuen. Pinue, abetoa hartuk egonien lotuta. Eta hemen nola jartzen duen lotuta bide. Hemen ez ebista. Hemen ebista zora garrizak. Baita gainantxezeok. Txarri. Batiku turmendi urdiain. Eta etxasu. GH, bakaikukoa. Eta hori, ekobidea ganadu eta animalie pasatzeko. Zubi eintzien. Zebista delen hemen. Da nik kablen bat. Zebistak. Ez bat aspertzen hemen hau ikustez, eh? Ez bat aspertzen. Eta Arabago lauta da. Hala, bagu, aurrea. Eta hemen txizeok. Leize zulo bat. Baina no fijau egizan. Bendi pasotan baina nau gehatu zuloa ikusten. Horra eroitzen matzeate hor goitio. Asunto peskerra. Vale. Bueno. Eta guaina kutsiko izuet. Nundio dan Iruitzetako zuloa ikusteko. Justu hemen nola ikusten duzu zulo. Hemendik gora torre behar dezu honea. Tira ba, hortxe ikusi diagu zuloa, hola izte zuloa. Hemen ikusi zazue, pasabidea daude. Hemendik ditxur batzeok. Tapa, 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 tapa. Tapa, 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 noa esten degoi. Bidea ez degozo seguro. Hortxe. Hau ikusten duzu, honek zeuke gazpin, Iruitzetako zuloa esaten dana. Autobiatik hemen honea behi dauta txarritik altxasu aldea zatoztetela, zuloa nola ikusten dugu urbasan, hau xedek. Borobila ikusten egane, ez dek borobila hau luzea eskia dek, bagarrik paretak ematen nio formagatik, ematik borobila dela, baina ez dek, bale? Horrendik ematik, hor, eskia kontuz, zeharri, aiarek ez dek, eta zuloa gurutza hau, eta tamarina eta adeik ez dut bidetxo batetik. Hau espazioa gurutza honai. Nik hau gurutzatuko diat, hortio. Ez dira, demore galdu nahi, zati batipat bestaldeakako bidea ezautu nahi diateta. Orduan venga, tipitapa hoain, hausia gurutzako diau, baso honek zauzkeak, 200 metro luzera gutxigo igual. Hausia gurutza hau, eta ja Santa Marina aldeatako baiztek. Bueno, hemen, hautzexiagotik, goraldeagotik, esan dezan, tontorraldetik daula bidea, bale, etortzeko nea. Bitxurre batzeok, bale, baina ez erotu bilau ezinik, eta, bueno, gutxi gora pasau. 150 metro dituk, hautzexiagotik igaro edo, unexiagotik edo, ninik hartu ebintzetik, bale. Eta ja, hemendik, ja, San Adrian, o Santa Marina ikusten diat. Eta zueke ikusiko zue. Hemen txe. Mira. Hortxe zeok. Santa Marina. Vale. Horrea jugura guain. Venga.
Bueno, ba esan dakoa, bale, hementxe postea ikustezu. Pasau, hemen ezkerraldetik pasatzen mazeate, bale, txontxorraldetik zio bitxurre, bale. Hemendik behera jute mazeate, arrizulok eta paso zigina bazeok. Goraldetik hartu, bale, bitxurre bazeok. Eta hemen ja, Iturmendi eta Urdien aldeko bideak zedek. Bale. Eta hoixedek, Santa Marinako, Eliza, Ermitxa, bueno, ze kategori daukena. Hemen oain dela gutxi pasatu neok, nire azkeneko bide usio elimaztu iru mendizarrak, hemen dixea gesteneok. Handi jo ginuztean, Urdingo portutik, Iturmendiko portu utzi gendoan, eta Bakaikuko portue hartu eta jetxe ginuztean, horrean. Eta gero anatzetik bueltatu ginuztean. Ze leku politi, eta behi da. Guedana. Hoixedek Urbasako zelaiune handik hori txetuk. Hoixedek Urbasako zelaiune handik. Noiz da Urbasa eta etorri izan baldin bazate zelai eta bazkaltzea eta hor txibilu egiten seguro baina. Hortxe, zelai hoixedek. Zikat kamara honekin ondo antzemango egen baino. Zeleko edarrak, oituk gozadea zuke honago berrintxe. Hala, bakaikutik bat ematik jotzen nahi dek. Hala, tipitapa, venga. Bueno, eta mentxe bakaikuko portun gerek, oineta deitzen dek, 1074 metro. Hauxerek bakaikuko portue, mendiz, hala. Gu bentxe Santa Marina kilometroat markatzen ziak. Vale, eta, vale. Hemendik Bakaikua, bale? Guk hemendik aurra jarraituko dugu, bai? Venga, guazen. Hementxe Santa Marina inguratzen. Bueno, eta jakintza zuela, han utzi diau Bakaikua gesteko portua, hau dut Iturmendia gesteko portua, bale? Hemendik Iturmendia jetxiko zuten bitxurretzeok. Mendi bera, Iturmendia. Iturmendia, 3 kilometro jartzen. Hala ditzen da puntu bat. Txopordi. Vale. Txopordi. Venga. Hauizkelek, Txopordi, mendi bera. Vale. Mendik, Iturmendia jetxiko. Vale. Guain, Santa Marina eta gero horra. Eta hementxe Santa Marinako baseliza. Hau da. Hauxi da baseliza. Hau atarpea, refugio bat, atarpea. Hoi ikulio gana duntzat. Eta hau baseliza. Hauxe da. Baitzu zazua. Atarpe irikitoka. Ikulioa. Eta hau baseliza. Hemen estela ozorre badau. Eta peregrinon maskorra dago. Ez tola jotzen. Iruaitzetako zuloa. Iruaitzetako begi edo. Sakana. Hau burunda da. Aranaz. Eta aurre Arakil. 3 lekutan bezala banatzen da. Burunda, Aranaz eta Arakil. Gu guain hortik aurrea humar da. Tapa. Hale? Sartarrita agautz, egitzen datatzen. Jontxorron atzekoa, belartzaria agautz. Hala? Venga, gu hemendik aurrea gu. Mentxe behaz, atango gaine. Justu, txaigorri daileko alkarren paren zere tontorrak.
Irumugata, Argoniz, Behitzeta, Bernogo lepoa, Txuspu, eta Aretzan. Ez aurraxeago izango. Ez uexet. Konfundi joiten egor, muñain izango ego itxontxorri. Aretza aurreago, eta atzeago izozko. Ben beko basoa deitzen zaiona, beko, vale? Utxerrian. Eta horra izkorri pare-paren, Udalaitz eta Anbotoatzen. Eta hementxe, leku zoragarra itxukok. Aukera balin baguzu, torri ota, zautzen. Goaldi honagin, aldi txarragin, ez dik. Bueno, eta hementxe, jontxorronta jatzen iztek. Beti behiratzeko da baina, zigat, Santa Marina jarriko baina. Zigat zein da benetakoa, toponimo. Berez ez zigat zein izango, toponimo. Bueno, eta guain, Santa Marinago tontorra utzi, Iruitzetan. Eta, mega, handik aurre. Hoi gutxi zautzen ganta. Bueno, aurretik, Urdingo portu urtzago jo, harrik markako izuet. Bueno, eta haudek, Hirugarren portua. Vale? Urdingo portua. Urdingo portua, hausia daik. Hiru mendizarra gaineanen, ondela, ez balen gozten. Hemen dixe jo ginen. Eta hau zartu. Hala, bakaiguko maietan txe. Eta Iruitzetako zula. Hala, bueno, mentxe, tapa-tapa, seituko diogu. Ja, bidea hau ez diak ezagutzen. Baina, bueno, bidea batzeok eta aurrea. Bueno, eta aurreak agaztek. Goizen autogo beran, Intxuspun pare-paren gerek. Urdingo udalekutako, oigerilekuko Arkaitzarte hoi. Sarabeko bailarea, Bernogo lepoa, Horbaztek, Aratz, Aizkorri, Udalaitz, bai. Esan lehige aizek horraztuta dauzkela zuaitzorik ezkerreak azetz. Kuriosoa. Ben Irun eskazeto zen. Gustu zuen langan bestaldetik datoz. Oso handik. Eta galdetu dira, eta bargagaina gurutzea daun leko aldea jomar dut. Eta egan hundidan xenda. Alambresin ezkerretik, edo alambresin eskubitik. Esan dere alde horta pasau barra daula. Baina pasatzeko lekoa sobrare antxe daula. Zuaitze daren hortan, bale? Orduan, zuaitzorita gainea joko beha, eta ingo du bestaldea pasau. Eta bitxurre edo, eskubiko bitxurre hartu, bale? Venga, bat. Gu dago ez duenen, galdetu dailtzen jendei, eta inguruko jendeak gehiago zautzu, eta, bale? Ni lehenengo aldi da hemen dipasatzen izana. Urbasago larre hondi. Latzak, Kamara ez da izan antzemango baino. Eta basoa. Ikusgarri. Tipitapa, venga. Haze biztak. Haze ikuspegi. Zoragarri, Zoragarri, hortitxe gatoz. Hementxe igaroko deu. Hemen bestalde igaroko deu. Eta pitxurre da horti horre, bale? Aurre igaroko da horti.
hortxe igaro dut, hemen dietorri naiz. Begira zazue. Zer da, no? Begira zazue. Hantxe aratz eta izkorra ikusi arte. Hortxe, intxuspu. Vale? Beizeta, argoniz, irumugeta, txaigorri, atzenaileko, sastarri, agautz, putxerri, txindokian, gambo eta pardarri eta guarrain, ue San Miel, eta berien. Ikusgarria da, vale? Ikusgarria. Udalaitzue, aizkorri eta aratz. Vale? Tan, zeak. Vale? Hala, hortik aurrea. Markauta daula matea. Txuri horikin. Eta, bueno, badirudi, jende ebiltzeala. Zati, bueno, batzuk ikusi jut hemen korrik atola zigozten. Bagarri ba ez taula ingarbie, ba, belartzari hundi hori bezala. Bengana du, eta sartzen, langan alde gontatik garelako. Vale? Orduan, ba, venga, ba, zipita, ba. Bueno, ba, oain gain-gaine egun bar deu, holaxe, hortik pasatu deu, hemen Iruneska jator bilatu ditut, hortxe, amona gata guazola, Rosoro Barandiara, no? Eta, bueno, ba, hementxe, altxasu paren ja, bale? Hoi urri egin da, hau altxasu ja, bale? Esan diate, hause dala, xenda hause zeituz, aliauko naizela, bai, bargagaingo gurutzea, berzemuzko xenda da. Vale? Ni behin saiatu nintzen gurutzetik onaldea etortzen. Eta ume egin danean da, iritzaten nola pixkate erdipurdekoa. Baina, bueno. Hala, venga. Bagoaz, ba, vale? Mentxegoaz, bargagainaldea. Bitxurre polipolitia dago. Tapa. Hala, holaxe da, gaini zain. Polipolite. Kurioso bidek, Kurioso bidek. Bueno, hona dauke, itzalen guatz, oso. Tipitapa, hala, jende. Leku batzutan pixkat ez du xamartzeo bide. Belarrako hartu da, baina tira. Ikustek bidea, hala. Orduan ba, bueno, ikustez duen. Bada hola. Baina, pixkat una batzutan geldi xamartzeok pasatu behar. Hala. Leku kurioso, nengoatzen. Eltxoa zebintzat, la hostia. Eta leku askotan, ba, beste lora klase hau. Ata. Bueno. Hemen zenbait lekutan, garbi ikusteztan hemen igual, hemen diator da, hortideak, eta bueno. Baina bazua bidea, Hau xago egon xago. Beida. Ja, hemen egon da niok. Hemen alabak nienen pagadeiz orgindua edo, hone jo ginizten hortia. Pagadeiz orgindu hortxe zeberan. Erra biztak.
Hauxe, urdiain, altxasu barkau. Altxasu. Txindoki. Tango tontorrak, intxuspu, aretza, aratz da, ezkorrita. Leku eharrak. Zorionekok gu, zorionekok gu. Zoragarri. Tipitapa. Aitxu, balankaleku hor txeparen. Errolo mendia hor txe. Tapa. Intxuspu eta muru mendia antxeatzen. Ernio. Larrunarri edo txindoki. Edo ñañarri baitare. Laieneko aitza. Pasara. Uiz mendia. Antxe zeo batzen. Aztelu berri. Hala, mentxe. Seituko diau. Markauta zeok, ordune arrastu iseituko zeok, hemendik gurutzea nioa berzemuzko bidea duen, bale? Tira, guatzen. Lekuk darren hemen polite bai pasatzeko leku geldo dituk tira haze bidea bai leku batzutan etzeo garbi hortik ematen zian hortik zala mendirek, bale tin bale gora xego edatze xego batziok xenda, bale ez itxo burua ba, hemen leku batzu zodek etzereken abate garbi, bale? Hortik gainetin etorre, baina berra adibidez behetizio bidea. Hortizio jarraitzeko bidea, baina eski hemen esteko leku etzeko garbi, ba hortik inmarko diat. Hau, egin da dauken batekin marko zua igual lehenengo aldiz, zeti hemendik hortik dala, hemendik emazio bidea, joder. Lagun aretxe. Hemen izio bidea. Hemen dizeo, jarri gasunek. Gasunezeok. Handi praga motxetan. Baina bai, bazio bidea bai. Ega, tipitapa. Eta hemen dare leku batzuk, pagadi sorginduan tipokok, Gustaz ba? Ze kurioso, Bueno, pagadiz hor gindua, hemen txeda bera, bale? Hor txe beran, hor da. Uantxe, ez guatorra, baina. Aurki jau korrezpan hau, eta beharko gineke, altxasuko bargagaineko gurutzea. Bale, horra xagoen, baina. Ba horretzik ez puntutan, ez diat ondo hartu, eta, pixia behera indiat, behera esan dezan urbasaldea, sakanan zeok. Urbasaldea, eta, bidetxo hause jarraituko diat, eta hemen gero bazeuzke gadarra gora juteko behizea, bale? Ez ardura, bale? Pixia behera iten bazue, xendak eta bilatuko ituzue, bale? Orduan, baina aurrea xago behizea hongo dituk, bargagaineko gurutzea juteko bidea hemen hartuko dira. Eta hemen disegatoz, eta hemen atzeri bultein dio, bargagain gurutze bat jarrita hemen, ikustu ez, ikusgarri, bale? Oitxagun garri. Eta hemen bargagaingo gurutze, bale? Tontorra eta gurutze, bale?
Hauxe da, altxasutik gora behitutagon, gurutze hoxe ikusten zuen, puntu hoxe da. Hortxe, ez dugu asmau, torzen pixka behera indet, eta horti etorri nahiz, deiaia pasatu da. Beha, txindokita ze garbi ikusten dien bain. Zaztarri, agautz, hemen intxuspu, txai gorrian, aileko, puitxerri, leku eharrak, udala aitzor, aizkorri, araitz, eta behida hortxe Arabako lautada, ze garbi. Bueno, gu baina aurrera zeituko dugu eta hortxe, Olaztiko portua jatxikoa, venga, mendik aurra. Bueno, da honea jatzen gea, zesta gitago izotedan, altxasua jesteko portu. Jende gibiltzen duna. Mendi parga gainetik gatoz, mendi gesten da, urbasan nola da informazio puntu bat eta, hor bagoneta batzuk eta, mendi gesten da. Bueno, baina gu gaurri mardeuna da, hemen dixeko mardeuna. Hemen dijungo gea, eta tako gea, gainez gain, Olaztiko portu gaina. Venga. Bueno, lehenengo parteek, bista gehiago zuen. Baina, bueno, urringo Santa Marinatik aurrea, bueno, besta erabateko ibilbidea da. Apatxa. Bueno, holaxea, xenda mota ontakoa. Eska fijadozko ikustea. Naiz eta hor momentu aten despista bina izen. Baina, bueno, ikusten da. Karrena gaur, parakamotxitan etornek izela, jopa, eta una hartutan azune dare. Baina, bueno, zarraz, xenda ikustea. Ega. Motokorseko zirkuitu hau zeok, zehiltzek. Olazti, porlan. Piskat aurrein jau, Bueno, xendan guazte bizan, bale? Bueno, eta hemen ia, esten hasiko gaiztek. Bale? Horti ja, baso inguru hortatik ibili gaiztek. Eta ia inbardi hau, hemendik beralde hasi ezten. Vale? Hemen, bueno, zapalduta pasotxoa batzeok. Nik traka utziko izuet. Vale? Esan, hoxe, parte hauxe deke, San Adrian o Santa Marina arteta oso xamurra deke. Oso xamurra, biztantzio dana da. Baina hemen, zoitarten pasatzeko da batzutan du daikendek eta zailagoa duk, behida, zeleku, behida zeleku, ze dotore, leku politxek. Bueno, jende aztorrek. Bueno, esaten nizuena, behida, Urbasako zelaie, ze dotore ikusten da gaur, Eta bentsa portu, Olaztiko portu, Olaztiko portu, hor zior digo maiatzek egon bat litzeke, ez dut ikusten hemen dio. Baina, bueno. Erra. Bueno, tipitapa hemen zuzen saituko dugu eta bailea pasatzeko lekun, tak, bestalde pasako da. Irat hemen, ja bukaeran, hauxe ja Olaztiko portua jotzekoa. Pasako, zelaie. Kosgarri, Kosgarri. Hoi kanpin izagoa bentsatzen. Kosgarri, ara, tipitapa horti bera. Hemen ja ikustezue, no aldea gesten ja, Olazti eta zior dien. Zebista politia duzuen hemen, desberdinek, desberdinek. Ana, bukaeran ikusten dugun nuen, legaire uste dela, legaireko
belartzariko. Bai, zet ezautzen. Hailago nahi zuen ematen. Olago beste erobuelta mato imarko dugu. Eta zueke bainekin, ho? Oze. Tipitapa. Nola egean ikusmire galdatzen, Dexente ibilegia. Dexente. Txurruko punta, etxe pare. Tipular, aurreko baten egin izan. Tira, eta hementxe behize bestaldea pasakoa, bale? Han Santa Marina pasau eta arbolari helaugeanen, barrukaldea, urbasatik ata eta herritago pasotan sartu geha, eta hemen behize urbasa bueltako. Eta hemen ja bidetxurra harrapau eta behera jetxikoa, bale? Horrea behera bidea, bilatzen zuen bideigo benetio. Tira, hementxe jetxigia baia, bale? Hementxe gara, Urbasako portu gainen, olaziti datorrenen, vale? Informazio puntu, informazio bulegoa dago hementxe, vale? Eta, bueno, zerbait jandegu hemen maitxo batzu gare, eta antxe iturri badago, vale? Tratau beko gure da, baina, bueno, urona da. Hemen guardak eta bertako esan dit, bertati aten duela bizi guzti da mehala. Hainbeste urte aten da, vale? Oain egingo deuna izango da, hemen dixe, hau zaldea, abituko da, vale? Bideo ontatik egungoa. Tipi-tapa, hau zaldeak abitukoa. Bale, ja bidez gungoa. Gainez gainetorria. Eta guain, bueno, beste morterutxoko bideo ontatik edo gungoa horra. Bale. Bega, guazen aurra. Eta guain jungoa, morterutxoko parkin aldea, eta horko pistatik aurre hartuko du. Jakintzazuela hemen, kriston leku edala, paraisoa da hau motozalentzako. Motozalentzako da paraisoa. Motozale egiten du, Lizarragatik tuneleo, tuneletik esteleo Lizarra jun, eta buelta hemendik. Paradisoa. Paradisoa da. Motozalentzako. Hala, tipitapa. Eta antxe informazio bulegon ondon hartu duen bideo horrek parkineko, urterutxoko parkin ontatik atatzen den bideekin bat egin. Hala, bideo ontan aurrea gabetu. Eta hemen goaz, Pagadiso Orginduako pistan, ez den ez. Hala, itzalen goaz. Gozo. Eskertu itxe itzalen jute. Baina izetxoa dauta. Beroa emangarri. Tira, tipitapa. Bueno, eta puntu ontan txe, handi gatozela, ja belartzario bukatzen nienen da. Hemen egun bardeunen ja Pagadiso Orginduko aldapa jotzea, eskubiko bidezka hartuko dugu. Vale, hemen txesartuko geha, eskubiko bidezka ontan. Hemen PRA bukatu itxea, baina gu Pagadi hontan aurre jongo geha. Marmoleko askaraino eolago bat gartzen. Vale, venga, tipitapa hemen txe aurre. Nere kanaleko Hiru Mendizarra 2024ko bideoa ikusten mazue, hemendi pasatzen ez baino, kontrago norantzan. Handik, hone. Lasai. Bideo hontan xamurrago eten de kilometrok. Esan tipitapa hemen askoz gehiago horretzen da. Askoz gehiago. Okarrena hankatako eta igual harritan daula neko sogoa dala. Gehiago kastigatzen izan kazpik belartatik jutea eta hobea da. Eta bueno, emateo jendea da, jendea inez gurutzatzen. Badirudi jende egiten dola. Etorri honea portu gaina, olaztiko portu gaina, gainea eta gurutzea,
Eta gainez gain Santa Marina hun. Eta ego Santa Marinatik pista ontari buelta. Hemen azkar etxetxezu kilometro. Bueno, azkar, ulertzen da. Zati gainen, ba, bueno, kosta bite. Bitxurre, azkar eskubi, pasatzea harritarten, baina hemen, ba, tintan, arriskutea. Ba, hemen txegoatz. Pagadi dotore otatio. Hala, bazen ba. Hemen aska dare, marmoladoko aska geho, jartzen da. Latza askea. Hor depositazioak eta. Bueno, eta hemen txe, marmoladoko hor askea eta hemen aintzira daula. Ezkerreko bidea usia hartuko dugu. Eta hemen dira gogoraldea. Hemendik Santa Marina aldea inguratuko gaztek. Bai. Santa Marina aldea hartuko dira hemen. Bazen. Tira eta mentxe, Fraile Zulon koba. Bale? Txiki ebek, bueno, hortik aurrera. Batek zehoza saitze hola. Txiki hemen pareta bat oina zaubek. Garai baten ganadu zaleko igual. Babesteko edo, ibilingo zien. Bale, ez zeu egola ezer espezialik. Hemendik atatzeko bidea bazeok. Hortaz, aurrea, oan ja, behize Santa Marina aldea. Gustatuko bezek. Eta hortik ja, buelta aldea. Santa Marina, Baiza, San Adrian, eta berriz Lizarraga tunelea. Bagarrik, hor, kriston bero haitek eta perezan amantziak pentsatzea beste 2 ordu tarde euskitan. Emarriziatara, baina bueno. Zepa besteik. Osi itokin da jarrita zeok. Vale. Bueno, baina horreixe. Eta ja. Gainez gain, tuneleño. Venga. Ganadu azkure eten hemen. Pinuri, pagogan. Leku kuriosok zarek hemen. Oso leku politia gau. Hemen abetoa. Zika zarda, no? Mentxezok, Santa Marina inguru ontan zereke. Ba, abeto, pinu, moretzi gatze. Konifera tipo da, no? Nio leku dituk, kuriosok, Lastima gaur, bero hundi iten dola. Leku kurioso hau, Urbasako gainau, pinuri tarten hemen. Lastime honen ez daula etortzei kotxen da. Ez naula bate egartu kotxetik. Ez dela, ez dautzeko leku eharra dau. Baiet? Baina, bueno. Aurki Santa Marina parea leatuko nez. Esan dezaun, ertza, Urbasan ertza, hortxe daula 3 metroa edo. Lehenago izan hortik indet, tapa. Oen pixkat, barrua gotin ator. Vale, bakizue, beti guztaren zaiala, aukera desberdinak ematea zuei. Lekuatetik jun, bestatetik etorri, lekuat ikusi, bestat ikusi, bueno. Olako xek, vale. Ba, hoxe, tipitapa. Bazen horre. Bueno, handixen ator, bale? Handixen ator. Eta honen palmatzen do, pista honekin. Pista hau dijo, Tximistako parkin aldea hemen dio. Eta hemen dibet, Santa Marinako baseliza. Santa Marinako baseliza hortxe dau. Vale? Ni goizen hortik indizue, tapa. Oin, behetik ingoet. Vale? Beti xago ingoet, besta ruta bat etxiko. Vale? Traka hor daukezu, así que... Venga, arazuipe. Vale, Santa Marina antxe dao. Vale? Goizen handik etorren ez ni. Hemen dau, Iturmendiko portua,
tandau Bakaikuko portua. Vale? Guk ez bat ez bestea. Guk hemendik pistatxo batetik jungo gea, hor badau pista bat zeharkatzen dona Bakaikuko maiatzaldea kotxek eta juten diena, horre xetako gea, eta hortxe jungo gea. Venga, desberdin, hunda etorri, desberdin. Mentxe biden gatozela, Trikuarriat, Borobile, gustezue? Santa Marinako Trikuarri bezala, beste izen bat seguro gola. Kristo horreko 1000-2000 urte. Ilobi edek, gogora. Ilobik, Trikuarrik Ilobi ditu, vale? Hemengo hartzaien Ilobik. Hala, paraje zoragarri hontan, goazen aurra. Laitz, izkorri, han erlo, hor iruaitzeta, eta gu horre. Tira, gu hemen gatoz, bale? Guantxein dugu pista hartu, eta hemen basoa gurutzako dugu, bale? Hau ze pista da, esan dizuet, Tximistako parkinetik onera Santa Marina aldea despidiratzen zatenen, handaula Santa Marina. Honea datorren pista, Santa Marina jau, baino kilometro horrena bitan egiten da. Bat Santa Marina dijo, eta beste honea dator. Gu gau hartu dugu, bale? Hau zein da? Pista hobiltzen du Bakaikukok, behien maiatza jartzeko. Hemen diatako gea, basoa gurutzau, eta Bakaikuko jendek maiatza jartzen don inguru horta. Bale, inguru horta jako. Venga, mentxe pistan sartu, eta 6 aurre. Bon, pista hoi jarraitu dugu, eta bain, jabetzen zer den ungaren. Bea, Bakaikuko maiatza, bale? Hoxea Bakaikuko maiatza. Lehenago izan, hortik tapa, pasatu gea, bai? Hala, bagu bain, behize Baiza aldea junbarria. Baina Baiza aldea gainez gain junpartez, bueno, pixkat hemen barroa hoxagotik. Jungo, hala? Baiza daukeu, antxe txontxorra. Kilometro txoat horrengoa. Venga. Hortxe goien Baiza. Bueno, tamen bizi iristen Baiza edo Maiza gaine. Hala beize biztak. Ikusgarri, ikusgarri. Ez de gaspartzen bat hau ikusten. Nekutan izan ez tegan aurroen, nekutan egin, Utalaiz da moto. Bueno, se ha hecho más zapa. Hauta, hango arkaitzaitane. Oendio. Guteago, hecho. Ze sortea daugun. Bueno, egizan euski ezeok,
Izetxoa zeok, orduan eamangarri edek. Segun nuna harrapatzen egin, raso baten harrapatzen maik, aize jotzez tola, zurrota gau, baina hemen, bueno, hainbesten. Lastima, bizta gutzi eta gure realitatea hoi dala. Zati hau, haudek, zoragarriak. Bueno, tipitapa. Antxezeok, San Adrian, goizen ikusi dion ermitea, Antxezeok. Han San Donato edo San Cayetano, beriain engainen, bi santu dauzken ermitea zeok. Naparro altu neustia dela. San Donato eta San Cayetano. Hala, tipitapa. Eta hemen txeia, etxarriko maiatza ikuste hor. Gainen jartzen dioren ikurriña eta arrano beltzago ikusten da, hemen dibentzet ikusten den. Tipitapa, aia, lehatzen. Baina buelta luze xamarra gaur. Luze xamarra. Eta hemen, etxarriko maiatza. Hala? Ikusi zezue diferentzia, bakaikuko kable egin dalotzen da. Hemen ez? Egiten da hor bihuzko zuloa dau. Hor sartzen da eta egon dut kuina antzeko batzukin. Espala bezala, txotxa ondietu bezala, sartzen zizkio. Ipurdin da. Eta laxa hartzea, Dios, neka hauta ya, aldapa txikin ere. Neka hauti, nota hauti eta. Bueno, ikusitzaz du, Ez ikurrin arrano beltza eta etxerakoko. Ben, hormigoizko zuloa zeperpauta. Eta gero, noko espala presio bezala sartuta eta horrek egiten zio geustea. Alare aste bete gatzen zaio honi. Maiatzen bukaeran bota ingo di. Hala. Venga. Epita pa gauza gutxi gatzen dira. Hala. Bueno, eta goizen San Adriango baselizatik txontxorren etorria, tapa, alambrezin eta horko sinalen kontratik. Bueltatzeko, ingo du bidetio ingo du, bideti jungoa, bale? Gutxitan grabaizuet bidetik eta. Hemen zehati ez deten bidetio eta baizatik goneaino leku berdinetik etorren izan. Hemen badau besta pista bat, baino asko urruntzea, bale? Tximistako parkinaino gutea eta behaldiko buelta bat. Ez da bate praktikoa, bale, ikera igual beste 8 kilometro, bueno, 8 igual ez, baina, beste 2 ordu sartuko dugu buelta eta ez da bate praktikoa, bale? Baina, bueno, oan bueltako ingo dula pistatik, bale? Pista hau da, Lizarragako tunelaino Dijon bidea, bale? Handi Dijo, eta hemen diseitzen bazue, atako zeate, goizen bideoen erdin ikusi dezuen leku hortaz, Lizarragako portu gaine arte, Lizarraga bez. Olaztiko portu gaine arte. Olaztiko portu gaine arte ateatzen dago. Hor hau, ezin dala hemen sartu, ez bauko zuen pase baimen berezi ganatu, zerroaren dago. Baina maiatzak baten libre da. Maiatzak baten pista hau libre da. Egun ibagarri guztien den mundu guztintza gori gara. Egun hortan nahi batzu ezautu, hartu kotxea eta zeharka baldenik alde. Eta gehatzen bat joen norbaitek, inor ez duela inor gehatu. Zan,
Bauxe, maiatzako zuaitzik ustez baztela. Eta gito. Hala, venga, tipitapa. Bueno, hemen geto zen, pistetik tramo batzuk eta porlana botata zeren. Leku txarrena, galdapa egin adaun leku iketaula. Hemen txeden, San Adriana juteko, ermitia juteko bidea, bale? Hemen jartzen din, 200 metro. Bale? Baina tira, guk, edo gu hemen dihun bat jona. Bale, guk bidea bartuko inau. Bale, eta gu hemen dihun bat jona. Hala, venga, tipitapa. Bueno, eta ni bain pistatik nihon, baina goizen ez pentsa oso urrutitik jun nahin zenik. Mendik 200 metroa, 60 metroa, tontorra gortxe zeren, arrangarte hemen txezen nunbait, eta bidea hortixe zeon, vale? Bagarri, bueno, hau egustu izuetela, hau dala goikona, hau denoikona, jendea orokorren ez den sartzen horko bitxurretatik eta ibiltzea, uzten din kotxea hortxe tunelek hortan, eta bueno, hemen etortzen den oinez pistan, eta kitxo, vale? Eta nik, bueno, bi aukera gutxiko izkizuet, goiko bidea, tontorri naizena goizen, eta hain bueltatzekoa, pistaz. Eta hor, bide gurutzeat, esplikazioak emateko. Bueno, gu parkina juteko, hemen dihun guaitun, edo hemen dihun guaituk, hala? Hemen dihun juten den, noa juten dek. Arleze, Tximuko leizea, eta ego aurrego junezkeo Txaparral bidea, Petroleo bidea, eta aurrego junezkeo Lubierria. Vale? Lubierri den Kobazulo atola bideen azpin gehatzen dana edo. Vale? Eta aurrego zeituzkeo Tximistaino. Ezkizako zelaieta eta gero Tximistaino. Parkinaino, baina bueno, hoi besta bidea den. Vale? Orduan, tipitapa bide hontantxe aurrea. Arrangarte hoixe den, hoixe den arrangarte. Arrangarteko ebakidurea edo lepoa, hortik egetxindik ezuelako. Bera, hala. Hala, tipitapa. Bueno, eta goizen esplika dizueten bezala, hoixe den Handia eta Urbasako muga. Vale. Falla bat bestatekiko desplazatu honen, eta mentxe zeren harrik tente jarrita. Goraka bezala. Uste dituzue? Orduan goizen esplikazioa hortxe mandizuet. Eta mentxe zen jarrita, etorkizunen panel informatiba jartzeko. Hemen zutika bezala harrik, Austura nola izen zen, rast! Hemen bestea. Zuzen. Vale, Google Maps o zerbait egiten mazue, zoom egiten mazue planoi, ikusiko duzu hau dana desplazauta daula puntu baten, alde honetan tokatzen dana irudi eta horrek tokatzen dana ez due koinziditzen, ez due bat egiten. Vale, hemengo harri horik, seguraski, beheko horikin batea egon barko lueke. Vale, orduan, egintzazu hemen ez zoom holako zerbait. Vale. Venga, gu ja tipitapa horti 2 kilometro terdi hola gatzen zaigun bukatzeko. Ezkerren behorrak, eskubin, behiek, nahaztu be. Ez dio nazten. Eta hemen ez egunea, behin baino gehiotan grabaizu eta hau. Zekiat zautze zuen, baina narrastintzago, bale? Zapo gigelak eta
Goize pasaunok, horraituan. Oain xili gara lemateik. Hala ba, bega, aurre gozteketa, ja gutxi gogatzen zaiuk. Gogora, zuek kokatzeko. Goizen, hortik indiet, gainetik jun neuk. Hala? Eta bain, hemen dik niko bueltan. Hala, beste bi persona. Humanitatea. Beti kolorek, Zia, zezua izan. Dantzan ikustezue behar hau. Azkure egiten. Horratik jartzezie posta informatibo alambrezikin ingureuta. Bestela, azkure egiteko bultzaka bota ingo lizkia. Errape hartzen. Besta eta azkure egin lepo noain. Bueno, también ya parkina jatzen egizte, 5 metro falta zeiak. Vale? Portupeko lezea, arkupeko lezea zautu nahi bazue, eta espazue gainez gain jun nahi, hemen parkinetik lehenengo bidegurutzea zeok 5 metroa. Hantxe bidiontan sartu, eta hantxe zeok arkupeko lezea. Hantxe ikusten nahi. Uexe de arkupeko lezea, vale? Hemen di ta, igo, eta hortxe dugu zuen. Zuzue, bidetxo bat hor borda batzeok, txabolatxo batzeok hartzai batena, aldamenetik igo eta hortxe zeok. Arkupeko leze, gogora oidek, arkupeko leze. Portupeko leze izena gezki zeuke jarreta. Portupeko leze aurreago zeok, eta nire Lizarragako altxorrak beste bideo ikusten bazue, hortxe ezautuko dezue, portupeko leze benetako. Hala, venga ba, hortxe ja arrobia eta iristen, goizen arrobi ondotik, igo eztek, tap, gaine. Venga ba. Bueno. Eta gaurkoare, Kito gaurkoare, gaurko gure abenturatxo. Luze, hankazpik eta bihunduta, eta atzeneago minez adana zegartziat. Tira, zein gozo ba, bide luzetan normalaek, biguntzea berok indapiskat bigundu, eta, vale. Bueno, boixe, gustauko zazuela gaurko hause, hemen txeingo diate, agurre. Bueno, boixe, esan dakoa. Vale. Bide luzea, 30 kilometro pasea, geu ikilogen ikusiko dira, baina zematata den, 30 kilometro pasea. Vale. Eta, bueno, hor txegeat inberdiat, vale. Ikusi zazuen undi gabitu behizteken, eta nun bukatu dion, vale. Betikoa, vale. Gogorazte izuen nik hau daukeala diruz jarrita, ez dira dezari irazten, vale. Bakarri gauze, zui gauza hotxek eakutsi, inguruneok. Ikusitzazue, batipa jutekon ze ingurune ikusizeton, hor
murkon jarri aiztegenen da, ze ikuspegi daren, ikusmirak. Orduan, hori txek zuei, zazte hozikina. Eta buena, etxe. Boixe, zuei gauza hotxe gehiak utxi, eta euskera pixkat, bale? Euskera izate honek lotxea galdua zikentziak, ontan, bale? Askotan jendea zeok, kamaran aurren horrik asa zen, hau zea ideko, bueno. Pentsatzen diat, pentsaune diat euskera alde aletxoa teiken nahi naizela, eta horretxek, lotxea galdua zikentziak, bale? Orduan, albazuen, me gusta zapaldu botoiei, arpidetu, eta aldan horren elkarbanatu, bale? Bestatzuke gozatu dezaten, aukera hau, euskeran aukera hau auki dezaten, bale? Hala, nahi zuen arte, agur?